Eguno, familia! Ipuntxorik nahi, bai? Polit bat kontatuko dugu, labur xamarra eta edozein ordutan entzuteko moukoa. Hau, aproposa izango litzateke agian gabonetan kontatzeko, mazapana aipatzen duelako. Ez dakizuela zer den mazapana? Ba, mazapana da nola esango dugu. Aita txamatxo zuek azaldu, ba, gaieta bat pixka lehorra, bokata bat ezin da egin mazapanarekin, busti beharra dago jan alizateko, goxua da, eh? Almendrakin egina dago. Eta, bueno, ba, hori jakin da, hasiko gara historioekin, ea ba, eskuak aurrean. Kukua, kukua, ipuina, hasiko da. Begiak erne, belarriak tente, mingaina atera, eta zuluan gorde. Tristaz, nik kontari, eta zu, entzule. Pazen behin, amona xar, xar, xarra. Etzazutela parrerik egin, zuek ere zahartuko zarete, suerte pixka batekin. Hain zen zaharra, non begiak, erdi itxita iramaten zituen beti. Azala, simur, simur, intxaurraren azala, bezala. Ilea txuri-txuri, elurtutako mendia zirudien. Eta titiak hau detaile garrantzitsua da, ba, txintxilik, bakizue, hola, lehortzen ari diren bi galtzerdi balira bezala, antxe, ez da, tenderetean. Eta bizkarra hola, konkortu xamar, eta esku batek ez zion pakerik ematen, bere kasa muitzen zitzaion, oi, gaxua. Amonak izena zuen, Amona Simona. Eta gure Amona Simona zar horrek, bazuen zerbait asko gustatzen zitzaiona, bai, asmatu zuen, mazapana. Antxe gabonak urbiltziren, eta esan zuen, medikoak esan dit ez eiteko, baina nik ez diot kasorik egingo medikoari, eta ingo dut mazapana. Hoxe, ez diot kasorik egingo, eta zuk ere niri kasingo bazenite, geldirik egongo bazina, hoiene. Eta nasi zen, hartu zituen almendrak, ingo dugu mazapana denon artean, ea ba, hartu, txikitu, esnea, ze gehiago, bai, irina, gurina, azukre pixkat, gatza, bueno, norbere errezeta egin dezala, eta antxe hasi zen mazapan, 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 eta gero mazakote, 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 mazakote. Bolatxoak egin zituen, antxe erretilu batean, bandejatxo batean, bat, bi, horrela amar arte, eta lare ore asko, masa asko sobratu zitzaion, eta esan zuen, sobratu zaidanarekin, mazapanezko gizon egingo du, gizon txiki-txiki bat. Eta antxe egin zion burua, begia, bakizu esudurra, lepoa, gorputza, bai gizona izateko zerbait eraman behar du. Bueno, agian ez, zuek ikusi, zakiltxoa jarri, edo alua, baina honek zakila jarri zion, antxe txak. Benetako gizona berari ala irutzen zitzaiolako. Erretiluan sartu labean txak, eta antxe. Denbora pasa, labea ireki, tantzeuen mazapanezko gizona. Eta bolatxoak, hobi. Zeitxura zuen guztiak, Amona Simonak pentsatu zuen, ikutuko dut ikusteko bero egiote dagoen ala jateko moduan. Tantxe beresku bi hurri horrekin mazapanezko gizona ikutu zuenean alako batean mazapanezko gizona, blip, blip, blip. Mugitu egintzen. Nola liteke, nerbegiak izango dira berriz ere ikutuko dut, ea ba, berriz ere luzatu behatza eta mazapanezko gizona ikutzean, blip, blip. Orduan, Amonak eutxi mazapanezko gizonari eta santzion. Mazapanezko gizona! Ez mugitu, Berdin, berdin, jango zaituteta! Baina mazapanezko gizona orduan, izketan, hasi ezitzaion ba, eta santzion. Amona Simona, ni jateko korrika egin beharko! Eta korrika atera zen mazapanezko gizona. Patapum, patapum, patapum. Eta atzetik, Amona Simona. Patapum, patapum, patapum. Mazapanezko gizona, korrikara eta korrika ona, alako batean, behi batekin topo egin zuen. Eta behiak esan zion, mazapanezko gizona, zubai gauza ona. Eta berak erantzun, behia, ni jateko, korrika egin beharko. Eta korrika atera zen mazapanezko gizona, patapun, patapun, patapun. Eta atzetik, behia, patapun, patapun, patapun. Eta atzetik, Amona Simona, patapun, patapun, patapun. Korrika ara eta korrika ona, zaldiarekin topo egin zuen hirugarren guan. Eta antxe berdina, mazapanezko gizona, zuai gauza ona. Zaldia, mi jateko korrika egin beharko, nion korrika mazapanezko gizonak. Patapun, patapun, patapun. Eta atzetik,
zaldia, patapun, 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 eta atzetik, beia, noski, patapun, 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 eta ez dezagun aztu, amona simona, patapun, patapun, patapun. Baina lako batean, mazapanezko gizona, ibai batera iritsi zen, eta ibai hartan ez xaluparik, ez zubirik, ezin zeharkatu, saiatu zen igeri egiten, baina bakizu mazapana galleta bezalakoa da busti ezkero, desegin egiten dena. Oh, oh, ah, ah, ai ama, ah. Alako batean, antxe azaldu zitzaion, azeria. Azeria badakizue, otxoaren lenguzua, edo lenguzina. Oso azkarra, otxoa baina azkarragoa esaten dute beti. Hurbildu eta esan zion, mazapanezko gizon, handik lagunduko dizut ibai zeharkatzen. Igo zaitez, nere buztanetik gora. Nondik esan duzu, belarritik gora? Ez, belarritik gora ez, buztanetik gora. Nondik esan duzu, muturretik gora? Ez, buztanetik gora. Eta buztanetik gora igo zitzaion, gainean eseri, eta azeria, antxe igerian igerian, beste aldera. Iritsi, mazapanezko gizona iritsi gara, orain jetxi zaitez, nire muturretik bera. Bai, ulertu zu ezertarako. Nondik esan duzu, buztanetik bera? Buztanetik bera ez, muturretik bera. Belarretik bera? Ahotik bera, muturretik bera. Mazapanezko gizona pim, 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 pim. Eta azeriak janbiart zuenean, orduan azaldu zen, Superman, esaten ari zara, motel, ez, amona, simona. Patapun, patapun, patapun. Artu mazapanezko gizona, eta esan zion, mazapanezko gizona, ni izango naiz zure amona, eta zu, nire seme ona, musu bat eman. Eta lako batean, mazapanezko gizontxoa bihurtu zen ume txiki, bakizue, bularra hartzen duten oitakua, eta amona, simona ere, zeharo aldatu, begiak zabaldu zitzaizkion, simurrak erabat, lixatu, ilea beltz bihurtu, titiak bolum, tente jarri, bizkarra baita ere, eta bularra eman zion, mazapanezko gizona zen bere oraingo umetxoari. Ta esango zue, zebuka era arraroa, kontalariok bakizue gure bertsioa ematen dugu, historioena, eta nik